Lurralde koexioak Baztan Bidasoa eta Mendebaldeko Pirineotako errepiden mantentze lanak lizitatu ditu Amasikakotx 6 milioi euroren truke. Aste honetan hasiko dira 121 errepidean Olabetik Lantzarteko tartean asfaltatzeko lanak. Nafarroak eta Errioxak lankidetza indartu dute batez ere osasun arretan, azpiegituretan eta nekazaritzako elikaduran. Etxe bizitza legea ez sinatzeko PSN-ren xantaia salatu du Gero Abaiek. Nafarroak tximino baztangak eragindako infekzioaren lehen kasu susmagarria jakinarazi du. Esnaola kontseilariak kirol eremuaz harago doan Bela Eskola kanpaina bisitatu du Allozen. Gobernuak Elena programaren hitzarmena sinatu du Erdialdeko eta Izar-Beibarreko 8 udalekin energia birgaikuntzako proiektuei laguntzeko. Zenbat kolore, hainbat gustu Iruñako udaleko Coworkiz programak 980 leku eskainiko ditu udan 3 eta 17 urte bitarteko adingabei zuzendutako 8 kanpaldi desberdinetan. Iruñeko udalak txankletak prestatu ditu hiriko gazteen udarako planekin, ekainaren 13tik irailera bitartean egingo diren aisialdi kirol eta abentura jardueretan izen emateko epea ekainaren 13ko arratsaldean hasiko da. Iruñeko udaleko herritarren gaien batzordeak Actuales del siglo XX erakusketa bisitatu du Ciudadelan. Etxalarko udalak 4 persona kontratatuko ditu udarako igerilekuan lan egiteko 2 sorosle eta bertze 2 ostatu eta sarreraz arduratzeko. Ekainako 30ean Etxalarko kulturetxeak 20 urte betetzen ditu. Hau honela, urtean zehar kulturetxean zenbait ekitaldi antolatu dira urte hurrena ospatzeko. Azkenik ez da herri mugimenduaren jaigunerik izango. Urte batzutan Sanferminetan txosnak jartzea lortu ondoren lehenengo Larrunan eta gero Aldezarreko hainbat plazatan, Navarra sumak ez du besta erdigunean egotea nahi izan. Herri Sanferminak eta Iruñeko talaren arteko negoziazioak azken asteotan egin dira, baina Enrique Maiaren taldeak txosnak Aldezarretik ateratzea zuen helburu, naiz eta herritarren ekimenetik auzokidekin jai esparru atsegina proposatu. Ahalik eta eragozpen gutxien sortzeko. Zentzu horretan, Herri Sanferminak elkarteak uko egin zion azken urtetan bezala, Baratxuri plazan txosna jartzeari eta bere presentzia plazara mugatzen zuen, non bere ordutegia goizaldeko ordu batetara mugatzea proposatzen zuen. Proposamen horrek udaleko ordezkariak ere harritu zituen eta positibozat dio zuten, baina erabaki hartuta zegoen, jai eremua Aldezarretik desagertu behar zen. Hori dela eta Herri Sanfermin bultzatzaileak prentsaurreko eskaini dute gaur eguerdian. Herri Sanferminen bultzatzaileok haserre gaude. Iruñeko udalak Aldezarretik bota gaitu. Enrique Maiak eta bere taldeak festaren erdigunetik bazterrera itzularazi nahi ditu Herri Sanferminak. Horrela, 2016ko Sanferminetatik hasita, 4 urtez hiriaren erdigunean adin guztietako herritarrendako egitarau oparoa antolatu ondoren. Errotatzar ingurura, Larruna parkera delakora, joatea beste aukerarik ez digu eman. Honen inguruan, hainbat gauza salatu nahi ditugu. Batetik, udalaren kudeaketa traketsa. Udalak udazkenean proposamenak egiteko epea ireki zuenean, Herri Sanferminetatik eta Errekoletas plazetan egitaraua antolatzeko proposamena bidali genuen, aurreko urteetako dinamika mantenduz. Udala apirilean gurekin harremanetan jarri zen, aurretik bidalitako proposamena kontuan hartu gabe. Tartean, Sanferminen eragile garen kolektibo anitzekin izandako hartu emana oso eskasa izan da. Martxoan salatu genuen bezala, Sanferminen mahaiko 2 bilera besterik ez dira deitu, eta bertan parte hartzerako eta eztabaidarako tarterik utzi gabe. Bestetik, udalaren jarrera zurruna. Eskatutako espazioei apirilean ezezkoa eman ondoren alternatibak bilatzeko bilera bat eskatu genien. Bertan, udalaren hiritar segurtasun arloko ordezkarien jarrera guztiz zurruna izan zen. Proposatzen genizkien alternatiba posible guztiak baztertuz. Udal ordezkarien argudio nagusia Alde Zaharreko bizilagunei eragingo litzaizkieken eragozpenak ekiditeko ustezko helburua zen.
Guk ere, ulertzen ditugu 9 egun horietan zehar auzoko bizilagunek pairatzen dituzten molestiak. Are gehiago, gutako askok ere aldezarreko bizilagunak izanik. Herritar guztiek gozatu eta deskantsatu ahal izanen duten festengan sinesten dugu. Eta hori da gure apostua. Horregatik, kontzertuen ordutegia 12etaraino eta txosnaguneena ordu batetaraino murriztea proposatu genien. Baita kalte gutxiago eragin zezaketen hainbat plaza posible ere. Hala ere, ezezko borobil bat jaso genuen berriz ere maiatzaren hasieran. Gainera, aurreko astean jakin izan genuen, udaletxeak Gaztelu plazan tabernan 10 goizeko ordubiak arte baimenduko dituela. Ez dugu ulertzen zergatik udalak herri Sanferminen ekimenak alde zaharretik ateratzea ezinbestekoa ikusten duen, eta aldi berean Gaztelu plazan barra ezberdinak baimentzen dituen. Azkenik, herri Sanferminetako jaigunea, eraso sexista, LGTB-fobo eta arrazisten aurrean, gune segurua izan dela ez dute kontuan hartu. Alde batera utzi dutela. Horrela, jaiak guztiontzako gozagarri izatea haien agendan ez dagoela frogatuz. Hori guztia kontuan izanik, ondorio argi bat ateratzen dugu eta partekatu nahi dugu Iruindar eta Sanferminzale guztiekin. Udal honek oztopo gisa ulertzen ditu herri Sanferminak. Ez zaio gustatzen bestelako jai eredu bat aldarrikatzea, eta horregatik ikustezin bilakatu nahi gaitu. Sanfermin herrikoi, parte hartzaile, feminista, ekologista, euskaldun, antikapitalista eta anitzak traba dira haientzat. Eta guk proposatzen ditugun eredua errespetatetik urrun, festatik baztertzen saiatzen dira. Hemen ikus daitezken kartel hauetan, ageri da hilabeteetako lan fruitua. Aurtengo Sanferminetarako prestatuta geneukan egitarau oparoa. Adin guztietako herritarrendako programa bizia, alaia, herrikoia. Bizi izan ditugun garai gogorren ondoren, hainbeste esperotako Sanferminak herri loraldi bat izatea nahi genuen. Berpizte kolektibo indartsu bat. Udalaren ezezkoen eta baztertzearen ondorioz, programa hau bere horretan, bertan behera uztea erabaki dugu, eta txosnagunerik ez jartzea. Hori bai, horrek ez du esan nahi, herri Sanferminak desagertuko direnik. Gure balioak erdigunean jarri eta aldarrikatuko dituzten festak ospatzeko beste modu batzuk bilatuko ditugu. Hasieran esan bezala, haserre gaude. Bai, baina haserre hori herri Sanferminetako aldeko indar bilakatuko dugu. Lanean jarraitzen dugu, datozten Sanferminen berezi hauek, benetako loraldi herrikoi bat izateko. Gora herri Sanferminak. Bueno, gu ja aurreikusten genuen, aurten pandemia seguraski hobera joango zela, eta beraz aurten aukera izango genuela berriz ere Sanferminak bizitzeko. Hortaz ja, iraila bukaeran urrian hasi ginen antolatzen, ilusio pila batekin ez, 2 urteren ondoren Sanferminak bueltan zirelako. Eta bueno, tarte horretan, udazkenean, udaletxeak e-mail bat ireki zuen dozein herritarrek Sanferminetarako proposamenak bidaltzeko. Bertara, herri Sanferminetatik, eta Rekoletas plazan egitarau bat antolatzeko proposamena bidali genion udaletxeari, eta bueno, hori hor gelditu zen. Eta apirilean udaletxea izan zen gurekin harremanetan jarri zena, galdetu ze aurten espaziorik erabili nahiko genukeen, eta horrela baldin bazen, konbenioa sinatzeko aukerarekin. Baina aurreratu ziguten ezin genuela erabili ez Rekoletas, ez plaza. Bilera bat eskatu genuen udaletxearekin, eta bueno, bertan jaso genuen erantzuna izan zen aldezarrean ez dutela espaziorik baimenduko, bizilagunen kexak direla eta eskintzen ziguten aukera bakarra Larrunako parkea zela. Horren aurrean, porque bai esan ziguten bizilagunen kexa gehienak Rekoletas plazan kokatzen zirela. Horren aurrean, gure proposamena izan zen egitaro guztia O plazan egitea, eta beraz, txikiagoa eta bakarrik plaza batean egitea, eta gainera gure proposamena izan zen gauko 12 kontzertu guztia bukatzea, eta ordu batetan txosnagunea ixtea. Ez, ulertzen dugu Sanferminak
zer izan behar den Aldezarreko bizilaguna izatea San Ferminetako 9 egun horien artean, ez, gutako asko ere Aldezarreko bizilaguna gara, eta iruditzen zaigu San Ferminak guztiontzako gozagarri diren festa batzuk izan behar direla, baina baita ere guztiontzako deskantxoa baimentzen duten jaio batzuk, ez? Horregatik hori gure proposamena. 12 kontzertuak bukatzearena eta ordu batetan txosnagunea ixtearena. Hala ere, udaletxearen erantzuna ezezkoa izan zen berriz ere, eta eskintzen zeguten aukera bakarra Larruna parkea izan zen. Negoziatzeko jarrera nahiko zaila, ez, udaletxearen aldetik? Bai, egia esan nahiko zaila, esan bezala eta esan dugu komunikatuan, ordutegia moldatzeaz gain, beste plaza batzuk ere proposatu genituen, igual bizilagunekin arazo gutxiago suposatu zezaketenak, baina udaletxearen erantzuna momentu oro ezezkoa izan da. Zuen ustez, zein da udaletxeak hau plazan herri San Ferminak ez egitea ez ustaren arrazoi horiek? Guk egiten dugun irakurketa da, udalari ez zaiola gustatzen, ez jaiaren erdigunean beste San Fermin mota batzuk eta beste jai eredu mota bat aldarrikatzea, ez? Jai eredu parte hartzaile, herrikoia, feminista, euskalduna eta ekologista bat erdigunean jartzea, ez? Uste dugulako gure modeloa eta udalak aurrera eman nahi duen San Ferminen eredua talkan daudela. Eta horregatik eskaintzen digutela Larrunako parkea, ez? Gu jaiaren erdigunetik desagerrarazi eta haiek haien ereduarekin aurrera egiteko. Aurreikusten da zerbait gertatuko denik hurrengo asteetan, negoziaketaren bat edo mobilizazioaren bat, zerbait? Negoziazioak uste dugu bukatu direla eta gu txosnari jarri ez dugula argitaratu dugunean, ulertzen dugu negoziazio epea bukatu dela, hori, esan bezala gu egitaro guztia pres geneukan, eta orduan, orain moldatzen gabiltz, eta esan dugun bezala ez da txosnagunerik egongo, baina herri San Ferminak ez dira desagertu eta bilatuko ditugu moduak eta formak aurtengo San Ferminetan ere presente egoteko. Lurralde Koheziorako Departamentuak herri lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez, Baztan Bidasoako eta Nafarroko mendebaldeko Pirinioetako errepiden mantentze lanak lizitatzen ditu, 16,6 milioi euroren truke Mugairiko errepideak zaintzeko zentroak kudeatzeko kontratua da eta datozen 4 urtetan luzatuko da. Bide segurtasun eta erosotasun baldintzak hobetzeko jarduketak 52 errepideetan egingo dira guztira 384 kilometro. Eremu horretako bide nagusien artean daude 121 errepide nazionala Iruña Behobia tartea 122 B Iruña Frantzia Baztandik. 138 errepidea Iruña Frantzia alduideak eta 170 errepidea A15 Donestebe errepideak. Lan hoien barruan sartzen dira ohiko konserbazio eta bide zaintzako jarduerak ala nola galtzadak, bazterbideak, arekak eta ertza garbitzea, balizak eta seinaleak konpontzea eta segurtasun hesiberria paratzea. Lehenengoen artean aipamen berezia merezi duten neguko bide zaintza mantentzeari buruzko lanek, bai gatza zabaltzeko prebentzio lanetan, bai elurrak kentzeko lanetan, bai ibai ertzak sasiz garbitzeko lanetan. Noizean behin egin beharreko beste jarduketa batzuk hauek dira trazadura zuzentzea ikuspen nahikorik ez dagoelako bide zoruak sendotzea, seinale vertikalak eta horizontalak berritzea bide segurtasunarekin batera, errepiden itxiturak berrezartzea eta salbuespenezko larrialdiei erantzutea. Lurralde Koheziorako Departamentuak herri lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez, ostegun honetan ekainaren 2 hasiko ditu 121 errepide nazionalaren olabetik Lantza arteko tartea asfaltatzeko lanak. Lan horiek ekain osoan zehar egitea aurreikusten da eta litekena da trafikori eragitea. Obraren azken fasearen parte den errodadura geruzaren edapenak zati osori eragingo dio Olabe zeharbidearen iparraldeko irteratik Lantzera arte. Hori garatzeko aldizkako mozketak egingo dira txandaka noranzko batean eta bertzean zirkulatzen duten ibilgailuentzat. Azpimarratu behar da Olago eta Ostiz inguruetan zirkulazio Iruñerako norabidean desbideratuko dela zeharbide hoien bidez.
Lan hoien bidez nahasketa bituminoso bat berotan zabalduko da, bidearen errodadura geruza osatzeko ondoren, segurtasun hesia jarriko da bi norabideak zirkulaziotik berexiko dituena. Euste elementu bat da, errepide honen bide segurtasuneko beharrei eta orografiaren eta lurraren faunaren berezitasunei erantzuteko berariaz diseinatua. Eta horri esker nabarmen murriztuko da aurrez aurreko talka arriskua 121 errepideko istripu kausa kaltegarriena baita. Nafarroak eta Errioxak lankidetza protokoloa eguneratzea adostu dute eta bereziki osasun arreta, azpiegiturak eta nekazaritzako elikagaia bezalako arloetan elkarrekin egindako lana indartzea. Nafarroko presidenteak eta Kontxa Andreu Errioxako presidenteak dokumentoa sinatu dute Logroñon, bi erkidegoetako ordezkariek egin duten aldebiko goi-bileran. Aipatutako arloez gain, hitzarmenak beste eremu batzuetako lankidetza ere jasotzen du, hala nola adingabeen babesa, mendekotasunaren arreta, genero berdintasunaren arloko politikak, justizia eta ekonomia eta turismo sustapena, kontsumoa, babes zibila, hezkuntza, kultura eta bar. Nafarroko gobernuko presidentea Errioxako hiriburura joan da Javier Remirez, Nafarroko gobernuko lehendakaritza berdintasun funtzio publiko eta barne kontseilariarekin. Elma Sainz, ekonomia eta ogasun kontseilariarekin, Santos Indurain osasun kontseilariarekin eta Itziar Gomez landa garapen eta ingurumen kontseilariarekin batera. Osasunaren arloan protokoloak eguneratu egin du 2021 sinatutako bihotzeko kirurgiari buruzko hitzarmena bi erkidegoetara joaten diren profesional sanitarioen talde mistoekin esku hartzeak egiteko aukera ematen duena. Truke horren ondorioz lehen urtean 400 ebakuntza kirurgiko inguru egin dira. Azpiegituretan bi administrazioak sustapen ministeritzari eskatuko diote Errioxako Alfaro Aro zatian 232 errepidearen bikoizketa egitea errepide hori jada autobia denean, Nafarroko zatian eta Zaragozako Figueruelas gailur zatia esleitzeko zain dagoenean. Era berean premiazkotzat jo dute ministeritzak bideko autobia 12 Errioxako LO 20rekin eta AP 78rekin lotzea. Doneiakue bideko autobiari jarraipena emanez. Nekazaritzan eta abeltzaintzan harremanak areagotzea aurreikusita dago bertzea bertze, Ebro Food Valley esparruan Ebroko korridorean nekazaritzako elikagaien eta ontzien industrietarako gune estrategiko gisa finkatzeko. Mendekotasunaren arretari dagokionez Errioxaren eta Nafarroaren arteko lankidetzak bi erkidegoetako batean aldi baterako bizi diren eta bestean erroldatuta dauden personen balorazioa hartuko du bere baitan, bai eta aldi baterako leku aldaketa kasuetan deklaratutako persona hoien jarraipena ere. Berdintasunean, ahalduntzean eta emakumeen aurkako indarkerian batera egingo dira ikastaroak, jardunaldiak eta mintegiak. Ingurumenaren arloan lankidetzarako ezinbestekoa da baso zutei modu koordinatuan aurre egitea, batez ere mugakide diren eremuetan eta eremu babestu mugakideak eta babestuko fauna eta Ebro ibaiari lotutako espezie inbaditzailek kudeatzen laguntzea. Turismoan bi gobernuak naturarekin, arriskuko turismoarekin, abenturarekin eta kirolarekin zerikusia duten produktu turistiko espezifikoak abian jartzea eta sustatzea sustatuko dute. Geroa Bai quiere comunicar a la opinión pública de Navarra. Ana Ansa Geroa Baiko parlamentariak astearte honetan adierazi duenez, PSNek baldintzatu egin zuen etxebizitzari buruzko foru lege proposamenari buruzko akordioa sinatzea. Testuaren edukiarekin zerikusirik ez duten elementuekin, hala nola Nafarroko 5 bideetan kamioientzako bide sariak ezartzeko legeari egindako zuzenketa babestea eta ez aurkeztea. Hala adierazi du astearte honetan Pablo Azkona parlamentariarekin batera egindako prentsaurrekoan. Etxebizitzari buruzko foru lege proposamenari eta akordio batera iristeko zailtasunei buruz hitz egiteko. Prentsaurrekoan izan dira bertzea Uxue Barkos, Geroa Baiko bozeramailea, Unai Ugalde, Nafarroko Eusko Alderdi Jeltzaleko eta Foru Parlamentuko presidentea eta Koldo Martinez senataria. Ez dago akordiorik etxebizitzari buruzko foru legea onartzeko,
PSN Geroa Bairi benetako txantaitzat jotzen duguna inposatzen saiatzen ari delako. Adierazi du ANSAk. Bost taldek PSN Geroa Bai EH Bildu aldugu eta Izquierda Ezkerra adostutako testu batera iritsita eta horren edukian sakoneko desadostasunik ez zegoenez, PSNek legearen edukiarekin zerikusirik ez duten beste elementu batzuetara baldintzatu zuen sinadura, hala nola peajeetara. Ildo horretan PSNek Geroa Bairekin eta gainerako taldekidekin akordio batera iritsita uko egin dio akordioa 5 alderdirekin sinatzeari. Geroa Bairi presio egin eta beste lege bati, kamioientzako bide sarien legeari, baldintzarik gabeko babesa ematen saiatuz. Etxe bizitzaren legearen inguruko akordioa 5 baldintzatzea zen asmoa, bidesarien legearen inguruan PSNek eta Geroa Baik sinatutako 2 akordiorekin adierazi du. Hori dela eta Geroa Baik xantaia hori onartzeari uko egin ziola esan du. PSN etxe bizitza legearen inguruko akordioa aurrerakoitik atera delako. PSNek jarrera inposatzaile hori zuzentzea espero dugu adostasun batera itzultzea akordio batera iristeko aldarrikatu du. ANSAk nabarmendu nahi izan du PSN EH Bildu ahal eta ezkerrarekin batera egindako lana erabat abangoardista den lege proposamen bat bultzatzeko. Etxe bizitza eskubidea bezalako izaera sozial nabarmeneko gai batean asko aurreratzen ari dena. ANSA gainera adierazi duenez, PSNrena bezalako jarrere benetan ez dute laguntzen, ez sendotasunean ez eroso egoten, leialak izan gara programa akordioarekin eta egiten ari garen lanarekin. Komunikazio gune horretara itzuli nahi dugu aldarrikatu du. Nafarroko Osasun Ministerioaren tximino baztanga goiz detektatzeko eta kasuak maneiatzeko protokoloari jarraituz, tximino baztangak eragindako infekzioaren kasu susmagarri bat jakinarazi dio Osasun Alerta eta Larrialdiak koordinatzeko zentroari. Osasun sistemarekin harremanetan jarri zen persona bada eta dagokion balorazio egin ondoren ez du ospitaleratu behar izan eta Majadahondako Carlos Hirugarrena Mikrobiologia Zentro Nazionalak baieztatzeko zain dago. Nafarroak gainerako erkidegoek bezala, Osasun Ministeritzak bultzatutako Osasun Alerta aktibatuta mantentzen du eta gure erkidegoan baieztatutako kasuen berri emango du Osasun eta Osasun Publikoko Ministerioaren ohiko bideen bidez. Rebeka Esnaola Kultura eta Kiroleko kontseilaria Allotz urtegira eta Aritzalekuko kanpineko instalazioen ingurura hurbildu da, non Belako eskola kanpainari den gauzatzen kirol eremutik harago doan kanpaina. Izan ere bertan ikaslei erantzunkizuna, autonomia eta autoestimua lantzeko ingurune eta tresnak ematen zaizkie. Talde lanarekin, bizikidetzarekin eta urrutiko aniztasunarekiko errespetuarekin batera. Ekimen honen 28. edizio ospatuko da eta bertan parte hartu dute edo hartuko dute datozen astetan Nafarroko 41 ikastetxetako 1500 ikasle eta irakaslek eta 100 irakaslek. Gainera, astean 13 txandatan garatu da eta aste zainduko oporraldiak bakarrik eten du. Lurralde antolamentuko etxe bizitzako paisaiako eta proiektu estrategikoetako departamentuak hitzarmen bana sinatu du Tafaiako, Erriberriko, Artaxoako, Mendigorriako, Kaparrosoko, Faltzesko, Beireko eta Pitilesko udalekin. Udalerri horiek Elena programako ekipo profesionalen sarean sartzeko. Programa hori Nasubinsak sortu du udalei eta auzo komunitatei laguntza eskaintzeko birgaitze proiektu zein sustapen proiektu publikoan. Foru Erkidegoko eskualdetako auzo komunitateak dinamizatzeko programa hau Nafarroko gobernuak martxan jarri berruen bizi berri planaren barruan kokatzen da. Plan horrek eraikinen eta etxe bizitzen birgaitze energetikoa bultzatzen du. Bizi berri planak etxe bizitzak eta eraikinak birgaitzeko laguntzen sistema iraunkorra hartzen du bere baitan. Energia berrikuntzak, bizigarritasunekoak edo irisgarritasunekoak. Nafarroko gobernuak mantentzen duena eta orain eraikinen inguratzaile termikoetara landa eremuko birgaitzetara 5.000 biztanle baino gutxiagoko udalerrietan lehendik dauden etxe bizitza eta eraikinetako energia eraginkortasunera eta auzoak birsortzeko jarduketara bideratutako ezoiko 4 deialdi gehitzen dizkio, urren ez urren.
Gainera planak beste 2 programa espezifikoago batzen ditu eraikin liburua egiteko eta egoitza parketik amiantoa kentzeko tratamenduetarako. Aurrendako udal programak 980 leku eskainiko ditu guztira udan 3 eta 17 urte bitartekoendako 8 kanpalditarako, ekainaren 27tik abuztuaren 19 bitarteko proposamenekin. Gustu guztietarako eskaintza, Iruñeko udalak coworkisen bitartez, hiri kanpaldi tradizionalei beste hainbat motatako kanpaldiak gehituko dizkie. Hala nola, kirol anitzekoak, igeri lekuetakoak, inglesean murgiltzeko kanpaldiak eta iparralderantz kanpaldi berritzaileak. Hondartzara eta Frantziako Doneiako bidera eguneko txango eta ibilaldiekin. Iruñeko udalaren gazte aisialdiko txankletas programa uda honetan itzuliko da kirol jarduera berria gehituz, hala nola kainoien jaitsiera edo mendi ibilaldiak, edo tailer berritzaileak, hala nola gorputze perkusioa eta egunerokotasuna halaber, bizikletarekin edo eguneko txangoekin lotutako proposamenak mantenduko dira. Eta jakina aurreko urteetan harrera handiena izan duten jarduerak errepikatuko dira, hala nola euro batera egindako 1300 zinema pase, igerileku ibilaldiak edo batalla saioak. Eta berriz ere Gazteriaren etxeak, debaldezko jarduerak eskainiko ditu egunero, San Fermin bestak amaitu bezan laizter, egunero plan bat proposamenean, 31 saiotara iritsi arte. Iruñeko udalaren udako aisialdi eskaintza da 14 eta 30 urte bitartekoentzat. Herritarren gaietarako batzordeko kideek Actuales del siglo XX erakusketa bizitatu dute. Azken mendeko abangoardia artistikoen ibilbidea, Ciudadelako Armen aretoan, erakusketa Vivanco de Briones museoaren bilduman oinarritzen da, eta estatuko eta nazioarteko 30 artista baino gehiagoren 56 arte lan ditu. Horri Iruñako udalaren Pi Fernandino legatuko 16 lan grafiko gehitu zaizkio. Bertzea Pablo Picasso, Joan Miró, Eduardo Chillida, Paul Klee, Giorgio de Chirico, Andy Warhol, Henry Moore edo Michael Barceloren lanak ikusi ahal izan dituzte udal ordezkariek bisita honetan. Baita Antonio Saura, Eduardo Arroyo, Roy Liechtenstein, Mentxu Gal edo Jozo Hamaguchirenak ere. Erakusketa pintura, grabatu eta baxera lanak konbinatzen dituena, hainbat bildumen batuketa da benetan. Brionesko ardoaren kulturaren Vivanco bilduma, Pedro Vivanco grabatu eta ardoaren nazioarteko saria bilduma, bertze bilduma pribatu batzuk eta Pi Fernandino legatuaren zati bat. Gehiegizko turismoaren etorrerak erratzun sortzen dituen arazoak konpontzen laguntzeko Baztango udalak herriko sarreran parkina eginen du. Eta horretarako hortzegunean egin zen bilkuran, diru zaintzako gerakinetik 35.000 euroko aurrekontu moldaketa onartu zuen. Bez aparte, diru hori aurrekontuetan heldu zen 6.300 eurori gehitzeko eta 52.000 euroko kontu saila osatzeko. Erratzuko sarrerako parkin egiteko udalak lurren trukia egin behar izan du, barride batekin. Trukiaren eskriturak egin bezain fite parkina egiten halko da, ekainaren erdialderako. Orain eginen diren lanak, behin-behinekoak bertzerik ez dira, behin betikoa aintzinago eginen baita. Orain egin beharreko lanak dira paretaren urratzea, drenatze sistema harri laxozko zola ematea, denera autoak aparkatzeko 50 toki izanen dira. Bertzalde Xorrosingo ur jauzirat eta Maiurko gaztelurat joan alizateko erreserba plataforma berrituko du udalak eta horretarako 4.200 euroko bertze aurrekontu moldaketa egitea onartu du. Kasu honetan esku horrien argitalpenerako konsulta kontu sailetik. Baztango herri batzutan gehiegizko turismoak sortzen dituen arazoak bideratzeko inbertsioa eta ekimen desberdinak egiten ari da udala, herri bakoitzak turistak hartzeko duen ahalmena kontuan hartuz eta herriko alkatekin elkarlanean. Etxalarko herriko etxeak 2 lan deialdi egin ditu uda denboraldirako igerilekuan lan egiteko. Deialdi batean 2 lagun kontratatu nahi ditu igerilekuen funtzionamendua arduratzeko, hau da ostatuak eta sarrera arduratzeko, eta hoiez aparte,
bertze 2 pertsona kontratatu nahi dira igerilekuan sorosle lanetan aritzeko. Argibide gehiago udal idazkaritzan, eskaerak aurkezteko epea 2022ko ekainaren 1 ordubiak arte. Ekainaren 30ean 20 urte beteko ditu Etxalarko kulturetxeak eta urte hurrena ospatzeko hainbat ekintza antolatu dituzte datozen hilabetetan, tartean logo berria aukeratzeko diseinu lehiaketa. Dagoeneko kulturetxeak 20 urte bete ditu eta hori pixkoet ospatzeko urteko egitarau bat prestatu dugu eta baitere egun konkretu bat. Urtean zehar adibidez logo lehiaketa bat martxan dugu gaur egun, dokumental bat ere eskainiko dugu, Iñaki Atxaren dokumental bat. Iñaki Atxa ikus-entzunezkoetan ibilbide luzea telebistan kameraldi editatzaile bezala 22 urtez profesionalki aritua, argazkilari afizionatu bezala aldiz 10 urtez, gaur egun profesional bezala. Egindako lanen artean azpimarratu Hartz eta Otsokin lotan labur metraia 2018 urtean irabazle suertatua. Gerore ospakizun egun konkretu bat ere izanen dugu, bertan adibidez logoaren erakusketa egiten da, gerore proiekzio txikiren bat, berendua izanen da, animazio pixkot, eta gerore antzinagore ekitaldi gehiago egiten dira erakusketak, eta segurazkire ekitaldi gehiago ere gehituko ditugu urteko egitarau hortara.